Kaixo lagunok, hemen nago Larraitzeko naturaz gozatzen. Amezketarritik gora igota Larraitzera iristen gara. Larraitz Abaltzisketako auzoa da. Baita Aralarko Parke Naturalerako sarrera nagusietako bat ere. Txindokiko oinetan aurkitzen da. Txindokik 1346 metro ditu. Ze altua den, hemendikan ikusten ari naiz eta harrigarria da. Egunen batean igoko naiz, ziur nago, Gipuzkoako paisai guztiak ikustera. Mendira igotzeaz gain, jarduera desberdinak egin daitezke. Adibidez, abenturazko parke bat dago Mariren zuhaiztea izanekoa. Wow, zoragarria da! Bai ume, bai helduek, zuhaiz batetik bestera igarotzeko traba asko saihestu behar dituzte. Gainera, tirolinan ere ibil daitezke. Bizikletan ibiltzeko ere ibilbide bat dago, naturan guztiz murgiltzen zaituena. Eta ibilbidetik zoazen bitartean, Larraitzen inguruan, hemen, zelaietan, animali asko aurkitu ditzazkezu. Ardiak, behiak, zaldiak, eta bat. Larraitzen ermita txiki bat dago Erremediotako Andre Mari izenekoa. Inguruko baserritarrek eta hartzaiek Ama Birjina asko maitatzen dute mirariak egin dituelako. Oso leku polita da familiarekin eta lagunekin etortzeko bereziki. Etortzera animatzen zaituztet, hemengo inguruetan paseatuz eta txorien kantak entzunez, asko lasaitzen zara. Beraz, etor zaitezte denok familia eta lagunekin eguna pasatzera! Entzuten alduzue ura? Txindokitik datorren ura da! Ze gozada! Bueno, eskerrik asko lagunok, Larraitzen itxoiten zaituztet. Beste bat arte, agur!